Irati Muñoz dugu gurekin platoan. Berez, Oiartzungoa, baina Nafarroko antzerki eskolara etorri zen ikastera, eta geroztik hemen gelditu da. Nafarroan, antzerkiaz disfrutatzen. Goazen berarekin hitz egitera, eta ea zer duen kontatzeko. Ongi etorri, Irati. Eskerrik asko itxaso. Zer moduz? Ongi, urduri. Lehen esan dizuten bezala, nire lehenengo elkarrizketa eta pixkat urduri, baina ongi hemen goxo, kanpoan iten duen notakin. Ja, gainera geratu zara hor kanpoan, mekamelan etxe. Baina bai, normala da, lehenengo aldiak beti dira horrela pixkatez, arraroak. Baina, bueno, eroso gongo zara nik uste baietz. Porque egongo gara hemen, izketan lasai, kafetxo bat hartzen egongo bagina bezala. Zinezta. Pixkat, aurkeztu zure burua, nortzara edo nola kokatzen zara zu artearen mundu honetan? Bale. Ni Irati naz, Oiartzuarra, 25 urte txut, eta arteakin, zinintzen txikitan 7 urtekin gutxi gora bera dantzatzen, Donostiko inauteritako konpartxa baten, eta orduan txikitatik bizitza osoa dantzatzen nihua, eta 2019an sartu nintzen hemengo Iruñako antzerki eskolan, eta izan zen ere lehenengo kontaktu antzerkiakin. Eta ordu ezkeroztik ja antzerkian sartua noz, eta hoxe da nire... Zure pixkat ez, nola sartu zinen ez mundu honetan. Baina, zergatik aukeratu zenuen Nafarroa, ez? Ze azkenean, Donostian ere badaude eskolak, ez? Bai, egia da. Gauza, nire aman partetik nire amona Naparra da, eta familia akatemen Iruñan, eta beti izan dugu harremana Iruñakin, Nafarrakin generalian. Eta ezagutu nituen, nik konpetitu indut dantza urbanotan, eta nire taldeakin egon nintzen ETV bateko programa baten. Eta horre ezagutu genuen Iruñako talde bat. Zein zen? Arkadia. Arkadiakoak, bai? Bai, oain, justo banandu nintzen, pero berekin harremana egin genuen, eta justo Arkadiako neska bat beramazen Fuen dela antzerki eskolako zuzen nahia. Fuenen alaba zegoen Arkadia? Hoi da, Marina. Bai, eta hasi zean hitz egiten antzerki eskolataz eta hola, eta esan, eta ordu arte, enun ez da pentsatu antzerkitia, Claro, porque zu berez dantza munduan zeunden sartuta. Hoi da, ni dantzarian az, beti da nik, eta bai nula eskolan DBH Irun edola egiten genula drama, baina, enun antzerkia ikutu bizitza osoan. Orduan, derrigortzko bigarren hezkuntzan egin zenuen antzerkia? Bai, aukera bezala. Que guai, no? Asignatura moduan. Bai. Eta hori Euskal Erkidegoan existitzen da? Ez dakit. Nire eskolan egiten zen. Claro, porque hemen bai lehenengo mailan ari direla orain lehen hezkuntzan pixka sartzen, baina bigarren hezkuntzan, batxillergo eszeniko ezak mozu egiten? Hori interesgarria da. DBH Irun bakarrik ingen nuen. Eta hoxe horri nun, pero bestela ezer gehiago. Eta hoxe, eta sin más, Marinakin hitz egiten, behak esan zian, eta esan nun, ke guai. Igual erakartzen nau antzerkiak, eta zen nintzen behitzen, eta justo nire lehen guzina bat, eta entzon Donostin ikasten. Hori da. Lehenengo urtia egiten. Eta berekin hitz egiten zaten zian super guai zola. Esan nun, igual, animatzen naz, berezak itemen Donostinin, eta gare bai Bilbon dantzerti dola. Hori da. Egon nintzen behiratzen, eta esan nun, eski Iruñak pila bat deitzen nau. Bai? Bai, ze hoi, nola beti harreman eki dugun, eta nik zaten dio jartzuarranaz, pero Nafarroko dela bakat, eta ni Nafarra naz ere bai. Eta zen nun, igual Iruñara ni jubira. Eta hor txeo latorri nintzen Iruñara. Eta orduan, izan zen pixkat derrepente antzerkia ikastearena? Bai. Betidanik ez duzu hori izan buruan? Eta jendeak zaten zian, bazon pertsonen bat zaten zian, en plan, piat pegatze izu antzerkitia, eta ni, zaten zu, ez. Pero, bai, eta gero sartu nintzen mundu guztiak zaten zian Irati, eski, bai. Claro. Eta sartu nintzen eskolara, eta zenien ninaz, horritxuri bat, eta zuekin hasiko idazten nire historia. Zure bidea edo, bai.
Eta dantza munduan, zer egin zenuen? Klasikoa edo gehiago urbano? Urbano. Osa, hasi nintzen noi, konpartxa baten inauteritakoa, dela, pues, más urbano, pero ez da estilo finko bat. Bai. Eta gero DBH-en zon extraeskolar bezala hip-hop, eta horre honitzen 2 urtez. Eta gero nire inauteritako lagun batek irekizun akademia trintxerpen, eta horrea sartu nintzen 16 urtekin, eta hasi nintzen denetarik ikasten, esango nuke estilo guztiak ikutuk jutela, eta hoxe bine, gehien bat urbanotan. Eta kompetizio mundua eta urbanoetan zer nahiko potentea da batzutan, ez? Nahiko intensoa eta... Bai, egia niko hain pentsatzen dut, esaten dut, irati, ezagin nola iten zenun dena iristeko, hasi nintzen, kompetitzen batxillerguan lehenengo urtean, 16-17 urtekin, eta honitzen 4 urtez uste dut. Hasi eran, talde batekin, en plan, probatzen, eta gero beste biek profesional bezala, talde profesional batekin. Eta hor, nire anaia eta nire lehengo zinakin eta hola. Eta, oso intentsua zen. Ordu asko dia ensaiotan, azkenean ere gu lagunak ginen, orduan pixkat tenso momentu batzutan, minon oso guai, oroitzapen honak jut, bino bai. Ze gaina, ni 7-8 urte nigu klaseak ematen ere dantza urbanokoak lanian, 18 urtekin hasi nintzen, eta hoi dena konpaginatzean ere lana kompetizioakin eta hoi denakin, kriston paliza, bine, gustatzen zian eta ongi iten nuen, gusto. Eta gero, antzerkian sartzerakoan, nola izan zen aldaketa hori? Zenolako, adibidez, zeintzuk izan ziren zure lehenengo gauzak izan zen dituela? Bidez ezberdina den hau edo hau lertzeko modua edo... Ze, karo, zu ere urbanan kompetizioetan, imagitzat baitere, interpretazio puntu bat dagoela ere, eta... Ez dakit... Bai, egia da, nik azkenean holtza gainean egon duna zela beste modu batean dantzan, minon, bai, esperientzia hori nula. Minon, ez dakit, bai antzekotasun puntu bat akatela dantza eta antzerkia, minon, ez dakit, esaten zer lazen modu, ez dakit. Zu adibidez, dantzari moduan, nola hasi zinen antzerkiaren bide horretan, adibidez, tekstuarekin, ez? Ze imaginatzen dute izango zela, ezakit, zuetzat... Niretzako superzaia zen hasieran. Ze gaina, eskolan sartu ginenean, interpretazio, no seke, hartzen ditun paperak eta zaten ziaten, probatu beste modu batani. Ezakititen, ez dut hau inoiz nire bizitzan, lagundu behiz, zenik ezakit. Eta hasieran zaila egin zian, interpretazioa, eta lehenengo urtea zaila egin zian. Gaina justo COVID-a urte izan zen, bai. Eta orduan ezin izan dugen ongi bukatu, bino gero, bai, bigarren mailan justo gaina, 2 tailer potente euki genitun Pablo Mesiez eta Andrea Jimenez etorri ziela, orduan hor bai izan zela kambio txip bat bezala klik bat eta hor aldaketa ikusi nun nire buruan, bino hasieran bai esaten nula, ostia, ezakititen, tio. Eta, bai. Eta adibidez, ze bide hartu zenuen edo, zeintzuk izan ziren erabiltzen dituen teknikak edo, ez dakit, zein izan zen lagungarri zuretzat? Niretzako gorputza. Bai, gorputzakin lantzen nun guztiak, ikusten nun erosogo nintzela, eta hortik interpretaziora eramatea erresago iten zian. Adibidez, Sandra Gerrikin iten genuen espresion korporal, eta berekin ingenitun kreazion del personaje eta horako gauzak, eta hori gorputzetik hasita, eta hori erresago iten zian. Eta hori, gorputzetik hasita eta gero organiko atetzen den tekstua hori erresago iten zian. Interesgarri gara, Sandra izan zen zure irakasle, eta hori izate elkarrekin bizitzen. Bai. Eta baina niretzako Iruñak don pertsona garrantzitsuenetako bat. Interesgarria. Nolako harremanak sortzen dira antzerki? Oso intentsuak, wow!
dantzan bezala, minon, egia da, eskolan taula nola egunero batea zaudeten, eta gauza hain intensuak bizitzen dien antzerkian harremanak berdin-berdin. Bai edo, nahi pasatzen hau, igual tailer batin, eskolan, eta kanpoko jendia aldulatorri, eta aste bateko tailer bat, eta ja iruditzen hau pertsona hoi bizitza osotik ezagutzen dutela, eta, pero, bidatez politia da, ere bai. Nola izan zen zure lehenengo esperientzia otzo gainean ez dantzatzen baizik eta tekstu bat erabiltzen? Nola gogoratzen duzu hori? Izan zen, bigarren mailan ingenula irakurketa dramatizatua eta ingenun eskolan eta Madriden. Nire lehenengo interpretazioa holtza gainean Madriden izan duzen. En el Matadero. El Matadero, que guai, espazio oso superpolitia. Zen kolaborazio bat uste dut Asitejekin, eta irakurketa dramatizatua, eta egia esan bastante ezakindola esan bino zaila egintzian, super zaila egintzian ere bai liburuakin neotea, eta goatzen hortaz tazatea jama, que desastre! Ino, ongi, izan zen nire lehenengo esperientzia edo. Bai. Gainera, euskera da zure ama hizkuntza, ez? Bai, bilek, gaztelera, bai. Erosoa sentitzen zara baita ere gazteleraz, bai. Bale. Que hori ezin izan... Ez. Imaginatzen dut, adibidez, Nafarroan, nabarituko duzula ez, bai antzerkia artea eta orokorrean bizitza, ez da euskera zain beste egiten, igual oi hartunen... Ja, egia, bai. Minon ez dut arazoik euki ez. Eta zu orain pasaude, proiektu ezberdinetan, ez? Konta iguzu pixka bat, ze proiektutan zaude? Oain noz bi proiektutan sartua, bat dela larun bat ontan ingo dutena oi hartzunen, deitu jotela performance, baina da, antzerkiarin bat ingo duguna Irun artean, Udan Alberdi, Luis Michelena eta ni Irati Muñoz, eta eskatu ziguten feministen asambladan, asambladakoak 30ko greba dela eta antzerkiaren bat iteko, eta hortan aiga, lanean. Egia da, komentatu barrizut, ez dizut komentatu, baina hori mitituko da urren urtean. Urtarrilean edo... bale. Que hau ja pasatu egintzen. Bale. Ez? Bai. 2023ko azaroko greba horretan, feminista horretan, 30ko greban, egintzen duten horreko aste buruan. Oida. Bale. Zaintzan inguruan. Bale. Eta gero nozte diferentziakin, abenduako 30ean estrenatu zen, honin eta antzerkiaren misterioan antzezlana. Estrenatzen dugula 30ean gazteleraz, honin el misterio del teatro, eta urtarriak bian euskeraz. Eta horren dago sartuta Nahiara Azpilikueta? Hoi da. Bai. Ezagutzen dut. Bai, etorriko da, esan nion. Ez ez nekien, zegoela proiektuan, eta gero idatzi nion, eta... Hoi da. Eta Ainoa Arbiz, gure zuzendaria. Ainoa, bale. Etorriko da. Eta hoxe dia, egia honin oain dela nire proiektu gordo, nire lehenengo proiektu gordua, potolua markatu. Eta superpozik horrekin egia esan lanean oso ongi aiga, taldeare, super talde politxein dugu, eta, azkenean gaiarren antzestia ere bai niretzako alo. Berezia. Bai, eta hoxe, eta gero nozire bai, de improviso konpainiakin. Bale, sartutara de improviso. Bai, urrian hasi nintzen behekin entrenatzen, indugulako euskerazko elenko bat. Bale. Eta gaude, Teresa Sarriguren, Garazi San Martin, Lorena Arangoa eta ni. Garazi San Martin da, nire super antzerkik idea. Que guai. Lauak gaude hortan. Eta bai, oain superpozik, juten gauz dauekin superpozik. Ze guai. Eta diz, oso ezberdinak dira, ez? Imaginatzen dute, Odinena, zertaz dijoa obra? Honin da, berez dira liburu batzuk Ibon Martinek idazten juna. Da, saga daitzen da. Liburu saga bat, honinen abenturak diela, eta da, honintza dela 11 urteko neska bat, bere kuarriakin abenturak bizitzen jula. Eta,
liburutan, liburu bakoitza abentura bada, eta Maite Erredinek eukizun ideia hoi antzerkira eramatea. Eta ordu nintzun honin eta antzerkiaren misterioa dela, honin eta bere kuadriakoak diela klasekideak ere bai, Iruñera datozte txango bat itea, eta Gaiarre antzokira sartzen dira. Orduan, Gaiarren abentura bizitzen dute. Ze guai, orduan erabiliko duzue Gaiarre antzokia baita ere? Ez, estenatokian ingo duena, eta estenatokian ingo dira kambio aldaketa guztiak, eta hoixe, eta oso guai. Eta gero kari hori da oso tekstuan oinarritutako zerbait, imaginatzen dut, baita ere, imaginatzen dut gorputza ere asko erabili duzuela, baina berez norbaitek idatzitako zerbait da, ez? Hoi da, Maitek idatzi du, oinarritu da baita, Ibonen zeatean liburutan, tartutxu ideiak liburutatik, Binonbeak idatzi du. Eta orain tekstua horrela ikastearekin eroso sentitzen zara? Super, bai, osaia, hirugarren mailan eskolan eman nuen aldaketa, eta bai, super ongi, eta etxo, oain iruditzen hau memoria gehiago dakatela ikasten unean Binon, DBH eta batxillerren Binon. Bueno, eske pila bat lantzen da memoria antzerkian zaudenean. Pila. Pasada bat. Eta bai, oain testuak esango nuke gaina bastante azkar. Eta hori, hori adibidez improvisorekin konparatuta, ez duzer ikusirik, ez? Beste teknika bat... Bira, ni improvisak eta iruditzen hau munduko gauza zailena, oso zaila da. Buf, gaina, guk eskolan improvisazioa ez genuen asko landu, gorputzakin bai, espresion korporalen beti iten dira improvisak eta gorputzakin, minon testuakin ez. Orduan, hasi nintzen lehen urtean Carlos Rodríguezekin, sortu zulako talde bat improvisaketa profesionalentzat. Bai, eta egiten genituen astean 2 ordu egun baten. Eta hasi nintzen lehen urtean, eta esaten nuen, nun sartu naz, gainean ere inseguriade guztiak ateazien, inoiz enintzela, hola sentituta, bai, nire egoa ateazen. Esaten nuen, ostia, zer dau, ke horror. Eta, gauza piatik hasitxute, bineon, baita baindik piat kostatzen hau, aurten hasi nazela behaiekin gehiago entrenatzen dut, eta hori bai notatzen da. Ze, kon la praktika, gauza gateatzen dira. Hobeto, bineon, bai super zaila iruditzen hau, eta baindik estoy con el culo prieto, ez dutela atea nahi, bineon bai, eta... Pero guai, ze, lanketa, bai, nahiretzen. Nola egoa aipatu duzu, interesgarria iruditzait tema hau edo, gai hau, nola lantzen duzu zure kasuan ego kontu hauek industria honetan, edo zure buruarekin? Nik pentsatzen nun enula. Ez? Eta ni lasai bizi nintzen, improazin nun arte. Esaten, ai ama, ke horror. Bino, berezoi, improan atetzen hau gehien bat bestela, zero, saiatzen, improan bai konparatzen nazela eta inoiz ez dut oien inoiz ena konparatu o gutxitan konparatuna beste pertsonekin, minon improan bai dela en plan, eske gaizki ingo dut, eske honek nik minon hobeto iten du, edo ezakitzein, hortan ateatzen hau egoa, bai en plan de, ez dut gaizkin nahi, ez dut gaizki gelditu nahi behien aurrean. Karo, gainera, improvisaketa da, nahiko, oso ez daude kontrolpean, ez? Orduan, klaro, egoera oso zaila bat da zure buruare kontrolatzeko, ez? Eta gainera azkenan teknika bat da, eta esan duzunez gutxi landutakoa, ez? Zure kasuan, karo, ez? Bai, baina, hortxe. Gutxinaka. Bai, hoi da. Eta adibidez, momentu honetan, esango zenuke, zure mundua antzerkia edo artearen inguruan sortua dagoela, pixka bat? Nola? Ze batzutan, ez, industria honetan zaila da ezberdintzea, adibidez lana, ez, eta isialdia. Bai. Edo zer den nire bizitza pertsonala, zer den nire lanbidea, ez? Zure kasuan, antzerkia lanbidea da, edo lanbide bihurtzen ari da, ez? Bai. Eta, orduan, zure mundu guzti duzuk uste inguratu da dagoela
edo inguratzen duela horrek, edo badakizu oso ongi ezberdintzen ez, hau da... Bakit desberdintzen esango nuke. Bai, ze gaina aparte, nik nire antzerki zirkuloa hemen Iruñan dakat. Bino ni astebururo Oiartzunera bueltatzen. Bai, bueltatzara astebururo? Joder. Bai, eske bastante etxekoa naz. Bai, Bai, eta beharra ikusten dut astebururo bueltatzeko, eta nire familia eta lagunak ikusteko, nire txakurra esarkatzeko, eta bai. Orduan, normalian astebururo bueltatzen naz. Eta orduan nire aizialdia han iten dut. Hemen bai, obviamente, improvisotik atetzen ganean entrenagatetik, zeo-ze hartzen gelitzen ga eta bidena, eta azkenean etxean ere bai, Sandra eta Terekin. Binon, bai, badakit desberdintzen. Igual horregatik ere bai, Claro, hori oso interesgarria da, azkenean bi mundu, benetazko bi mundu dituzu, ez? Bai. Claro, Oiartzun eta Iruña, orduan, hori bai, por kullon, esaten moduan, ez? Osea, erreza egiten zaizu ezberdintza. Eta hori gustoko duzu, ezberdintasun hori izatea? Bai, osea, egia askotan esan dutela, en plan, ojalá gertu ogotia Oiartzun eta Iruña, eta esatia, en plan, bira, nahi dutenian etxean hijo amanta aitan besota, edo, ez, bineon, ez, osea, berreztaren, zazpi orduta, osea, ordu batean, no? Claro, bai. Bai. Eta, etorkizunera begira nola ikusten duzu zure burua? Non eta nola eta zer egiten edo? Bira, ena gustatzen berez etorkizunai behitzia, antzerkian esaten den bezala, hemen eta orain bizi behar dugu. Eta, bina gustatuko zian honekin jarraitzia. Bai, mundu guztiak sate izu beti eta uste du zure iritzia emateko eskubidea dula, en plan, honekin ez dizu mango bizitzeko, no seke, bilatu beste lan bat, bilatu beste ikasketa batzuk, eta nire plan, eske oain hau nahi dut eta hau nahi dut inta hau ingo dut. Eta hoize, berez, oain galdetzen banazu, esate izut, oain... Honetan jarraitu? Honetan jarraitu, bai. Eta, momentu honetan, ez, nola uztartzen dituzu edo nola lortzen duzu ekilibrio hori honetaz bizi ahal izateko? Bai ekonomikoki, bai denbora aldetikan, ez? Ze azkenean, nahiko mundu prekarioa da, eta gero aldi berean baita ere denbora asko behar da zerbait sortzeko, eta, ez? Bai, egia da, oain justote diferentziakin nozenez, hau txoio bat izan da, eta ontaz aldo... Bueno, uste dugu txoio bat dela, da izan beharko litzatekena, ez? Bai, hoi da. Baina ez gaude ohituta. Bai, hoi da, osa... Soldata bat izatera hilabetero. Bai, eta orduan honekin superpozik noz, eta oain aldut bizi ontaz, eta ere bai konpaginatzen dut, ni klasiak maten txut dantzakoak ere bai orduan, beti bile konpaginatzen. Eta justo dantzako klasiak ere bai diela, en plan, ordu bat arratsaldean enaute denbora asko kentzen. Eta dirua maten haute ere bai orduan, horiek bi konpaginatzen ongi. Eta dantza klaseak non ematen dituzu? Akademiaren batean edo? Bale. Kiroldegian. Kiroldegian? Bai, bale. 5 urten hijo satorri nintzenetik. Ze guai, hori ere ez duzu alde batera utzi, baizik eta horretan ere jarraitzen duzu. Hoi da. Klaseak ematen, bai dantzatzen ez, eta nahiko nuke. Bino hortarako ja ez dakat denbora. Asteburutan larun batetan ateratzen zarenean, edo ateratzen baldin bazara, ez, dantzatuko duzu. Parrandan? Hombre, noski larun batero. Hasta abajo. Obvio, bai. Bino, urtarrian, ja etxugulan saioako izero eta hola, nahiko nuke, dantzatzen hastea berriro. Eta ze gustatuko litzaizuke frogatzea, ze dantza mota? Dantza? Ezakit. Berez oain, eskolan gehiago kontemporaneo dantza garaikidia egiten genula, más o menos. Gustatuko zian kontemporaneo klasea jasotzia, bai. Minone urbanua peat gustatzen agarra, igual biek. A ber, ateratzen demora, ez? Guztirako. Bai, hoi da. A ber, eta dirua. Eta dirua, klaro. Bai. Hori da. Bueno, bukatzea gaude, ez dakit zerbait geratu zaizun horti interoan? Ez. Ez? Ez. Pozik?
Badakit gauzatxo bat duzula guretzat baita ere, gure platoa hornitzeko. Bai. Ez dakit atera aldezakezun. Bai. Super handia da, ez? Super. Igual ez akabitzen hemen. Mira, badakit opariak ez diela oparitzen. Mira, bueno. Ai, ba. Hirugarren mailan eskolan, osea, hiru dira, antzerki eskolan, eta beti iten da, bukatzen dutenei agur bat bezala, eta hola, eta normalian sari batzuk iten ziren, los premios fuen no sé qué, o en plan hola, eta guri mantziztiguten sariak, eta sariekin jaberito bat bezala, eta utxintzian, arandela bino, bueno, jaberitua da, eta dia... Ala, abian zerkiko aurpegiak, que guai! Bai, eta hau da. Ze polita. Gainera eskuz egina dirudi. Uste dut dela, Grapak. eta 3D... Ah, bale. Bai, zango nuke hoi dela. Eta bera, nik sariakat berdina dela bino ondian, eta esan dut, bera, Claro, que guai. Representando oso ongi. Bai, eta ixe. Ba, oso ongi, irati. Ba, Joan baino lehen, azkeneko galdera, ez dizut nik egingo. Vale. Aurreko gonbidatuak utzi dizu. Gero zuk utzi beharko duzu galdera, urrengo gonbidatuarentzat. Vale. Vale? Vale. Eta galdera, hau da, ze lekutan egongo zinateke ikustezina izan ahalko bazina? Guau! Superbotere hori izango bazenu? Joer! Non egongo zinateke? Galdera hona da, Ja! Ez que leku askotan ere. Ja! Enu inoiz pentsatu egia esan. Ezakit! Wow! Ezin da ezakit esan. Ezin da ezakit esan. Ezin da. Zelekuta. Zer da burura etortzen zaizu lehenengo gauza? Erregien etxean, hola. Ja, niri ere politikarien hautaketa momentuak, edo zer debatetzen duten, edo nola egiten duten debate horiek, edo leku debekatuetan. Erregen jauregietan. Ea puzkerrak eta ea joder eta hostia primo esaten duten, ez? Bai, hor. Ba, primeran, ojalá egunen batean. Vale, pues orain zure txanda. Galdera. Ezabatzekoa, Klariona, eta aldio. Ez dakigu zein datorren, osea, alnazu esan zein datorren edo... Ez, jakin dezakezun gauza bakarra da artearekin zerikusia duela. Bale. A ber. Jo, barkatu. Ez, lasai. Gertzen zaizue normala da, ez duzu espero, orduan izaten da, bapatekoa. Bale, nik uste, ja, estenatik batean dena indela. Bino, bueno, por lo que sea, jarreko dut. Zer egingo zenuke estenatoki baten gainean, oraindik ez denain? Perfecto. Seguro ideia asko dituela, ezagutzen dute urrengo gonbidatua, eta esango ditu aztakari galantak, ikusiko. Ez da izango Xabi Artia da. Vale. Ze interesgarria, Xabi Artian pentsatu duzula. Xabi Artian ez dago de improviso nere? Eske ez daka denbora. Ja, a tope dago. Estenatoki baten. Badugu beste programa bat ere Xalon, eta Xabi etortzen da. Askotan kolaboratzera. Eta Garazi ere, bai, ez? Elkarrekin. Vale. Perfecto. Ba, primeran, horrela utziko dugu, urrengo gonbidatuak erantzuteko. Ikusi behar dugu elkarrezketan, jakiteko zer erantzutuen, ideiak hartzeko. Eta plazerra, berdin, itxaso, super guztua handuna, zasiera noi pixkatu urduri binoia, gero. Bai. Etxean bezala. Perfecto, ba, posten naiz. Zengin nire bai. Ba, zorteon, bai, urrengo proiektuetan eta ikusiko dugu elkar fijo. Mi esker. Vale.
Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.